Urriaren 24an Urduña Ultimate duatloiaren 7. edizioa burutu zen. Hirian egiten den kirol proba gogorrenetako honetara Euskal Herriko zein kanpoko kirolari ugari gerturatu zen. Lasterketariek banaka edo bikoteka parte hartu zezaketen. Hasteko 8 kilometroko oinezko lasterketa egin behar izan zuten Txarlaso mendiaren magaletik goruntza. Eta ondoren 16 kilometroko lasterketa egin zuten mendi txirrindulaz. In order to derive maximum enjoyment from stereo equipment, it is important that speaker levels be properly balanced according to the acoustics of the room in which you are listening. Columbia has devised a simple test to establish the proper balance of your loudspeakers. Azkenik, BH Bike Zona taldeko Juan Carlos Nieva izan zen garaile, ordubete 40 minutu eta 13 segunduko denbora eginez.